dago asko hemen, Ordun, aterako ditugu lehenengo bost papel eta hoe izango dira lehenengo bost pendrive-ak jasoko dituztenak. Ordun, nik izena esana da, hemen gora etorri eta jasoko duzue zuen pendrive-a. Nerea Iturbe Mujika, Markel Lázaro del Hoyo, Jone Catalán, Miriam Clemente López eta Elizabeth Erce. Ezagite hemen dauden. Adi, ya zuen zaten sorteo dunak, Anen Parantza Etxaniz, lehenengoa. Inigo Zuzia Telleria, bigarrena. Maini Izagirre. Bai, esan diate hemen Inigo Zuzia garren, Zuzia aurre dala, Zuzia jarrita dago, ez dakit. Iraide Delgado Zarandona, laugarrena. Eta bosgarrena, Lander Cruz Areizaga. Lander Cruz etorri zaigu, zoriona Lander, pendra izazuretzat. Hemen da zazuen lau minera laue dira. Orduan, lehenen guaterako dugun horriak eramango du, amatista izeneko minera lau. Hemen dagoen more hau, orduan, atera zenbaki bat. Amaia Zumarra eramango du sari hau. Hau da zure saria, Amaia. Bigarren minerala izango da, hemen da hau. Geoda de Agata izeneko hau. Atera papeltxo bat. Sariduna, Aitor Bravo. Ez dakit hemen dagoen. Hemen edo Aitor. Eta bere saria. Hori da hori harri politia. Eta kaja nola ez. Hirugarren saria izango da. Apofilita Estilbita izeneko minerala. Eta sariduna Maite Perez. Zure saria, zorion azuni ere, Amonite Fosil izeneko minerala, eta hau, esan eramango du Aitana Carretero Fernandezek. Aitana Carretero Fernandez. Hau, fosila da, Bere lagun badak. Hemen kajat hauzi, eta bestei, ba, datorren urtean bilduma egin aurten bezala txintxo, eta izango duzu aukera.